Urduri, e, segurtasun falta handia, baina ilusio handia. E, ordu arte zegon utxune handi bat eta behar bati erantzutea zi joana, eta, eta lantalde batekin ba, ba esperientzia zuena, egin irratitik zetoztenak asko ere, baina baita kazetaritzatik gara atik ere, eta, eta ni gaztea oso ikasketak amaitu berri. Amar urte uinetan bete ditu infosazpi irratiak. Euskal Herriko dialean existitzen zen utxune bat betetzeko asmoarekin jaiotako komunikabidea. Eidero lazarrek, hasierako urrats horiek gogoratzerakoan esan digunez. Iñaki etxandi, etzen hain gaztea, baina irratiaren sorkuntza ere zerbait polita bezala gogoratzen du. Uf, e, buruzte handiarekin, zeren e, 2006an hasi genean lehenko emisioa, erronka hondia zen, karo, irrati nazionala eta sari eginean e, pensatzen eta karo, ere nola kubritu, ez? estudioan nun, nola eraman, nola garraiatu programa e, Euskal Herriko guztietara adibidez, ez? Oso, pensa, e, programa juten zen mundura, interneten bidez, tokian tokiko hartzen gendun interneten bidez zeinale hori eta e, pasatzen gendun irratin laze batera eta hortik efemeko eta para. Una lokura erokeri bat bai, baina amar urte bete dituena herri mugimenduari itxa emanez. Guk kazetaritza independientea iten dugu eta, eta bueno, e, guk zor diogu gure komunitateari. Eraldaketan e, sinisten duten eta eta ari dien hoien bozgora esango nuke garela, ez? Eta danik hor batez ere herri mugimenduak aipatuko nituzke. Eguneroko tasunean egiten duten e, lan horren berri ematea zinbestekoa dela. E, egiten den guztia ebaita e, eslatzeko leku bat izan behar den irratia, ba, oiko komunikabeidea hundietan berri ematea ematez dian esperientzia ahotsei leku emanaz. Amar urte hauetako ibilbidea ez da erresa izan, eta une gogorrak bizi izan dituzte, zaitasunak bederiko bidea egin behar izan dute infosazpiko lagunek. Balankideak esate baterako falta zitzaizkigunean errepresioa gatik, e, bueno, ba, ba espetxeko bidea ere hartu behar izan zutelako ionek eta garik, Eta momentu horiek ba ba gogorrak izan zian personalki eta gero proiektu bezala ba bazaltasun handiak, ez? Ba ba gure baliabideak mugatuak dialako eta eta gainerako komunikazio handiekin alderatuta ba bazintasunak handiak dialako ekonomikoak batez ere Komunikabide hondiek askotan kontatzen ez dutena laua izetara zabaltzeko sortu zen infosazpi, eta horretarako beste herri komunikabidekin elkarlanean aldeko apostua egin dute. Ez ditugu ikusiko medioa hondiak hor e, momentuan gertatzen ari denaren berri ematen eta testigantza jaso, zaldiz, e, infosazpi irratia zegoen, ahotsa zegoen, eta beste egin bat edabideere bat zeuden, eta elkarlanean inditugu gauza asko. Eh? Eta nik esango nuke gakoetakoa dela, horrelako herri proiektu eidagokienean, sarean eta elkarrekin eta elkarlanean lan egitea. arratsaldeko lauak eta bos minutu, egunero bezala xe musikarekin egingo dizugu, arratsaldeko seiak arteko zebrabide honetarako arrera entzule. Arratxalde hon, eta etorri. Zazpiko parrilla eta irratian ibiltzen diren kolaboratzaileen zerrenda oso anitzak dira eta haiek ere posposik daude amar urte bete izanagatik. Zango nuke amargarren urte mugakin behakin e, entzulek eta jarraitzaileak akutsi duten e, jarrera ikusita horrek demostratzen dula lain beste medio batzuk utzuten dituzten utxune horiek, falta informazio falta hori kubritzeko infozazpik badaukala bainaia eta bai borondatea eta akaso isilik gelditzen dian ahotso hiei leku aiteko irrati egoki badala, ez? Bai, bai, mono oso pozik nago nire, nire kolaborazio kutsunetako bat eta eta hori igartzen da baita ere nola prestatu dituzun gauzak eta nola sado ona, ez? Nik dute, bueno, horrelako alternativa behar berazkoak direla eta bai, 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 zera, realitatea sortu egiten dugu, ez, Realitatea ez dago, guk kontatzen dugu. Infosazpi oso presente izan da, Nafarroa astindu dituzten gertakarietan eta baita ere emandako aldaketaren protagonista izan dela esan daiteke. Eiderrek horietako une gozo batzuk gogoan ditu. Nabarmenduko nuke bereziki e, bueno, ba, gobernu aldaketa lortu zeneko haute eskunde gaua. Oso emozionantea eta oso, oso polita izan zen Nafarra e, San Fermin berezi haiek, ikurrina ba, udaletxetik zintzilik ikusi izan genuen momentu hura? Eta hain gozoak izan ez direnak. Ba, hain gozoak akaso izan ez diren momentuetan ere egon garela. Eta berriki, ba, TRV enpresako kaleratzen berri izan genuenean, eta enpresa enpresak erabakiaren berri izan genuen, ber, izan genuenean bertako langileekin ere hitz egiteko aukera izan genuen edo eta etxegabetzen e, gaia Entzutekoa da kontatzeko gaude izanen da Infosazpi irratiko leloa amargarren urtemuga hau ospatzeko eta lelo horri erantzunez. Entzuteko moduko ahots asko daudela eta gertakizun asko daudela, e, bozgoraioa jartzen etzaienak eta hori jarri behartzaiela eta, eta hori jarriko diegula, entzutekoak dielako, merezi dutelako entzunak izatea, eta gu hori kontatzeko gaudelako, eta aldi berean horregatik da entzutekoa infozazpi irratia. Urte askotako infozazpi irratia. <tutu> info